Maitagarriak ezbaiarengana jotzen jarraitzen zuen, eguneroko itzordun. Denbora ez zen existitzen berarentzat. Maitagarri segundo bat orduak izan daitezke guretzat, asteak txorlarrearentzat, hilabeteak antxoarentzat eta urteak inurrientzat. Baina ezbaik inoiz ez zion desiorik eskatu, hurrengo egunean galdera bera egitera itzultzekoa besterik. Eta esen izango ezbaik arazo eta larrialdirik ez eukalako ez oize. Tomas desilusio herritik irten ezinik ikusten zuelako triste goteaz gain. Berak ere, bazeuzkan, arazo eta zailtasun propioren bat ilusio herrian bizitzen jarraitzeko. Ezbaik, hainbeste lan eta indar jarritako liburutegia usten ari zela zirudien. Gehien erabilitako hitza krisia zen, edozertarako balio zuena. Jendea etxetik atera gabe egon oizen ia egun osoa. Bazirudien, ipuinak kontatzera edo entzutera joateak ez zuela jadanik zentzurik. Ez da gutun zaiak idazteak ere, edo maiteminduek aholkoak behar izateak, proiektu berriak egiteak, barrenak usteak. Izan ere, telebistako kateek edo internetek etxetik irtengabe ura eta gehiago eskaitzen zietela uste zuten. Ez bai, emakume indartsua zen, eta oso argi zuen nolako bizitza izan nahi zuen. Beraz, zu eta gar aritu zen, liburuak idazten eta hitzaldiak prestatzen, bi herri hoien arteko bizimoduak adosteko. Ilusio eta desilusio herriek aurkakoak ziruditen, baina agian ez zen horrenbesterako. Bazuen bizita asko zituen blog bat ere, irubebikoitza sos.itxaropen.com. Krisio honen alde ona ikusi behar da, borroka egin behar dugu ez adoregabetzeko. Esaten zion, behin eta berriro, gero eta sakarrago eta muturtoago zegoen Tomasi.